Programaren bukaerara iristen ari gara eta, bueno, azken filmak, ikusi dituen azken filmak komentatzeko etorri da Amaia García, kaixo? Kaixo, egun hon. Kaixo, zumuduz? Ondo. Zumuz orain arteko pelikulak eta ikusi dituzunak? Edo... Bueno, denetik, egia esan, baina altxor da xentea aurkitu ditut, entzat. Bai? Bai, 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 egun hauetan, no, sailu ofizialetik pixka bat, sailu ofizialetik ere aparte asko horien ez ikusten eta... Bueno, askotan interesgarriago izaten da sail ofizialetik bat dagoena, bai, ezta? Bai, nik uste baietz, zenean, bueno, sail ofiziala interesgarria da beti, ba, da gauzatzuk, baina kanpotika, ba, zuzendari berriak dakartzetenak, edo zinemeriako saia baita hortxe daukagu, eta baita Horizontes Latinos, aurten murriztuago izan dela atal hori, ba, bueno, ba, egoeraren gatikan, azkenean, latinemeriketikan etortzea zailagoa izan da baita zuzendarientzat, beraz, asko ez dute aurkeztu, baina aukera oso oso polita eta interesgarriak daudentzat, ba, sail ofizialetan. Bai. Zein esango zenuke dela sailik interesgarriena? Orokorrean normalean urtero. Neri asko gustatzen zait, igual baita Latinoamerikekin daukadan errazagatikan Horizontes Latinos asko gustatzen zait, ba, Txileko zinema ikustea eta Argentinakoa ere asko asko gustatzen zait. Baina urten hori pobreago geratu da eta pixkat penarekin ere. Pobreago eduki aldetik edo gonbidatu aldetik eta... Pelikula gutxiago da. Zola saldiak ere gutxiago egongo dira urten. Zola saldi gutxiago eta baita pelikula gutxiago. Normalian nagian hamar pelikula goten dira uste aurten sei edo gutxiago, murriztuago geratu da, baina bueno. Bai. Zei barko zaio. Bai ez. Aurtengoa bada pixkat malenko niatxua bezala. Bai, bai. Nadego ez? Eta gainera hori euri hasi du. Euri hasi du, gainera gaur. Nik uste zinemaldia gainera ofizialki udazken hasten dela, ez? Hori bai, bai. Zinemaldi erdian... Aztezea udara pixka batekin, bai. Gainera agur aldion agin dugu egun hauetan, bai. Atzo kriston eguzkia eduki genu, baina gaur ja, jazta, ja, udazkena. Ez dakit gaur edo bihar hasten den, baina gure zen ikustek gaur hasi dela ja da egun aldion ekin. Bai. Bai. Ze film aipatuko zenuke, ikusi dituzunen artean? Ba begira, zinemiratikan nora aipatu nahi dut, asko gustatu zaitu zaitu. Bai. Lara Ezagirrek egin duen bidai hori, ba, bere aitona, bueno, agartzen duen aitonaren historia horretatikan eta protagonistak hartzen duen bidai hori zinemira hasi du eta oso ondo hasi da. Bai, bai, bintzat atal hori eta nik espero dut Irizar saria jasotzea ze merezi du. Zinemiran parte hartzeak ze prestigio partikular badauka edo Nik uste baietz, azkenean, bueno, batez ere gero aretoetara iristeko horretan, ba Donostiako zinemaldiaren bueno, ba, sei hori edukitzea, ez, ba, bueno, ba, desberdina izango da, ez, ba, urrengo asteetan edo jabetetan pelikula hori kartelegian ikusten dagoenean ikusiko dugu, bueno, ba, Donostiako zinemaldian egon zen hori, ba, bueno, ba, kanesen egoten den pelikula bat bezala da, azkenean hor daukazu hori eta nik uste prestigio bat ematen duela eta oso garrantzitsua dela baita euskal zinemarako horrelako atal bat ba hor edukitzea. Bai, norari opa diogu baita ere, ez etorkizun oparoa, bai. Ze simpletasunetik egindako gauza pelikula bada, simpletasunetik. Simplea zentzu honean, eh? Agerian, baina bai. nahiko sakona den pelikula dela uste dut, nahiko pertsonai komplexua aurkezten du, edo nora nahiko komplexua da baita, ez azkenean bere barruko beldur guzti horiek nola atera eta nola aurrera egin beraiekin. Ba, nik uste kriston lana da horrelako historia bat kontatzea emakumeen gainera oso interesgarria baita bere lagunaren historia, emakumeen bueno, arteko laguntza hori ere hor ikusten dela eta nola baita erabakitzen duen bera bakarrik egon behar duela momentu horretan eta hala egiten du eta hori da aurrera eramaten dio bidea. Bai, eta pozgarria da baita ere euskeraz egin alizatea edo ikusi alizatea horrelako gaiak edo, ez? Osea, gai gizatierrak eta ez. Eta gaina hizkuntzaren betikoa. Eta hizkuntzaren erabilera ere oso ondo egiten da pelikula honetan. Bai. Ze adibidez, bere aitonarekin oso arraroa izango litzateke euskeraz hitz egitea, Argentina izan da. Edo adibidez, bere aitarekin, bere aita ere, ez daki euskera. Nik uste gaur egun horrelako realitatea oso arrunta dela, ni adibidez nire gurasoak ez dakit euskera, orduan beraiekin gaztelera ze egiten dut, baina beste munduarekin euskera ez egin dezaket arazorik gabe. Eta horrelako naturaltasun hori ere eskertzen da pelikula honetan. Gainera baita ingles ez, eta frantsesez hitz egiten du nora, beraz. Bai, bueno, baina beti da hizkuntza auzi bat, ez? Nora baita hemen egiten den zinean edo, beti da gai bat hizkuntza. Bai. Osea, nola egin aurre horri ez? Osea, nola jorratu? Danak euskeraz joan behar du euskerazko pelikula bat izateko edo? Osea, igual, mesede handiago egiten dio euskerari berari,
horrelako naturaltasunekin ere, ez? Gustu baiet, gustu baiet. Oso raro izango litzateke pelikula hau guztiz euskeraz egin izana. Gainera gure realitatea zoritxarraz ez da guztiz euskera bizi den herri batean. Hizkuntza asko hitz egiten dira, bai gaztelera, bai beste hizkuntzak azkenean, ba, immigrazioa bizi dugu eta hori errealitate bada eta baita iparraldea bertu daukagu eta frantsesez ere hitz egiten da. Ba, bidaia honetan Hendaiara eta Aruntza doa eta bertan ba bi hizkuntzak hitz egin ditzazke eta naturaltasun hori niri asko gustatu zait pelikula horretan bai. Bai, niri ere bai, argia eta bai, bueno, gero ja argazkigintza eta hori, bai. Bueno, aparta eta musika ere bai. Gainera aurkezpenean, zinemirako aurkezpenean Izaro Andresa Gontzan aurkezten eta bestea bestean, eta nik uste hori ere opari txiki bat izan zen zinemaldirako oso polita izan zen. Egon zinen, egorazio hortan. Bai, eta nik uste une oso polita izan zala. Lehenengo eguna eta horrela astea, bueno, egun hori horrela amaitu nuen, eta opari bat izan zen. Bai, nik ere pelikula ikusen duenean, oza, irribar bat, eta gero konturatu nintzen ez, irribarra zegoen naiz. Ez horrelako irribarra edo barre, hola, algara bat. Ez, baina pozik. Bai, pozik. Eta behar ditu horrelako pelikulak, hori da nire teoria. Besterik, Andrea? Ba, Sail Ofizialetikan, atzo Druk ikusi noen, eta bueno, gira, san, kristona, oza, niri asko gustatzen zaidan. Tomas, zein nada? Tomas, ai, petiaz, Wintergate? Bio, bai. Bai, gaizkotatzen zaidan, danesa, ez kontratzen. Baina, kontatzen duena gainera, hasieran pentsatu dezakezu, boa, lau gizon, denak edaten, zer izango dau. Baina gehiago dago atzetikan, eta nik uste kritika oso handia dagoela, nola normalizatzen den alkohola gizarte, gaina iparraldeko gizartetan, hemen ere, bai, nik uste ere, hemendikan ere ikusteko asko daukagula, baina iparraldean ere oso arrunta da, hainbeste edatea, eta nola lau pertsona esatzen den, guazen esperimenta bat egitea, guazen bizitza, alkohol pixka bat ekin, lau irakasle, lau gizon, eta erabakitzen dute, ba, pixka bizitza, ba, 0,5 alkoholeko graduazio hori korputzen eramatea, egunero. Hortik eta gana aurrera, ea bizitza hobeto joan daitekeen ala ez. Esperimentoa ala moduz doa, eta baita gizartea, beste modu batera ere alkohola eramatzen da. Orduan, nik uste festa moduko bat ere bizitzen da pelikulan, gaina oso erraroa, arazoa daukat zinemaldi honetan, pandemiarekin, ze, claro, zinema guzti aurretik handago, gara, errodatuta, eta ez dago ez distantzia pelikuletan. Gogorra egiten da hori ikustea, bai ez. Eta maskaria ez, ez zer, eta dibidez pelikuletan Kriston festa dago, eta esetezu, bertan egon nahi dut, baina ezin izagoen gaur egon horrelako emeste distantzia txikia dagoen. Orduan, malenko nia eta nostalgia hori hortik dihoa, ez? Ikusten duguna argitzua eta pozgarria eta gizotierra eta ondo dago, eta gu bizitzen. Eta gu faltan botatzen dugu gara itxe bertan, adibidez norarekin ere askotan gertatzen da, bai. Ba, oso ondo, mila esker amaia tartzea gatik, beste baten etorriko zara. Bai. Ba, oso ondo, mila esker.